tutorial honetan Moodleko foroei buruz hitz egingo dugu. Asko erabiltzen dugun jarduera da, asko erabiltzen dugun baliabidea, baina egia esateko askotan ez dugu gure jarduerarako, gure helburua lortzeko fororik egokiena aukeratzen. Horretarako errepasatuko ditugu foro mota ezberdinak, baina hasi aurretik komeni da jakitea berriak delako foro bat etorriko zaigula ikastaroarekin batera. Sortuta agertzen zaigu eta bakarrik aukera bat ematen digu, hau da, oharrak emateko aukera. Ikaslek ezingo dute erantzun foro mota honetan, beraz kontuan izan beharko dugu, hemen gure oharrak bakarrik botatzeko edo erabiliko dugula. Baina jarrai dezagun, gehituko dugu jarduera edo baliabidea eta horrela jardueren barruan foroa topatuko dugu eta gehituri emango diogu. Honela, ikusiko dugu, foro mota ezberdinak topatuko ditugula. 5 hain zuzen ere, blog formatuan azaltzen den foro estandarra, erabilera orokorrerako foro arrunta, eztabaida arrunt bakarra, galdera eta erantzunen foroa eta pertsona bakoitzak eztabaida bat bidaltzen du. Baina horren aurretik esan beharko dugu foro guztietan sortu ahala foroaren izena ipini beharko dugula, eta baita foroaren sarrera edo azalpena ikaslei begira. Pasa gaitezen bada, foro bakoitzaren ezaugarriak komentatzera. Hasteko, erabilera orokorrerako foro arrunta komentatuko dugu. Erabilera orokorreko foro arrunta izango da fororik erabiliena edo foro ireki bada eta bertan edonork has dezake gai berri bat edozein unetan. Beraz hau oso aproposa izango da, guk hitz egiteaz edo guk galderak plazaratzeaz gain, nahi dugunean ikasleek ere beraien zalantzak edo beraien gaiak plazara ditzaten. Edonor gainera erantzun dezake. Nahi adina gai has daitezke edozein pertsonak, gai bakarra edo zalantza bakarra bota dezake, edo nahi adina zalantza edo gai. Hauxe izango litzateke erabilera arrunteko foro baten itxura. Hemen azalduko da foroari zein erabilera emango diogu, hor idatzita azalduko da, eta gero edonork esan bezala mezua idatz dezake. Eta horrela ikusiko genuke, galdera bati erantzuteko edonork galdera horren gainean klik egin eta erantzun egingo luke. Hurrengoa komentatuko duguna, blog formatuan edo azaltzen den foro estandarra. Azalpenak dionez, edozeinek edonoiz eztabaida berriari ekin dion foro irekia da, eztabaida gaiak gai hau eztabaidatu estekarekin agertuko dira horrian. Erresago ulertzeko, aurrekoaren antzeko, hau da, foro orokor baten antzekoa da, edonor plazara ditzake galderak eta edonork erantzun, baina itxura aldatzen da, hau da, blog formatoan ikusten dira galdera eta zalantza horiek, hau da, artikuluak izango balira bezala, eta ikasleek edo irakasleek aukera dute erantzuteko blog bat izango balitz bezala. Honela, ikusiko genuke blog formatuko foro bat. Aurrekoaren oso antzekoa da, edonork plazara dezake gai bat gehitu, eta erantzun eta bar, baina erantzuteko gai hau eztabaidatu aukerari emango diogu. Hurrengoarekin jarraituz, pertsona bakoitzak eztabaida bidaltzen du. Foro mota honetan aukera aukiko du ikasle bakoitzak eztabaida gai berri bat plazaratzeko, baina bakarra, hau da, foro eta beste guztiek erantzun dezakete. Kontua da, desberdintasuna foro orokorrarekin izango litzateke, foro orokorrean nahi adina gai plazara daitezkeela eta bitarten kasu honetan pertsona bakoitzak eztabaida bakarra bidal dezake. Bestek erantzun dezakete. Galdera eta erantzunen motako foroa izango da hurrengoa. Kasu honetan, ikasleek euren mezua bidali behar dute beste ikasleen mezuak ikusi ahal izateko. Hori izango litzateke desberdintasuna. Norbaitek plazaratzen du gaia eta erantzun aurretik edo bestenak ikusi aurretik norbeak erantzun beharra dauka.
Esan behar da, kasu honetan, galdera eta erantzunen foroen kasuan, bakarrik irakaslearen galderari erantzuten zaiola. Hau da, irakasleak plazaratzen du galdera, eta ikasleak erantzun edo besteenak ikusi horretik, bere ekarpena egin behar du. Esan bezala, galdera eta erantzun motako foroan, bakoitzak edo ikasleak erantzuna, besteen erantzunak ikusi ahal izateko, lehenik berea plazaratu beharko du. Orduan emango dio galderari erantzun, eta behin erantzun duenean besteen galderak ikusi ahal izango ditu. Azkenik, eztabaida arrunt bakarra izango genuke. Gai bakarrari buruzko ideia trukea da eta edozeinek erantzun dezake. Ez du funtzionatzen banatutako taldekin, hori beste baterako utziko dugu, baina kontu izango litzateke irakasleak plazaratuko lukela galdera bat, eta ikasle guztiek galdera bakar horri erantzungo liokete. Hau oso komenigarria da edo egokia izango litzateke, ari bakarra eta zerbait oso sinplea abian jarri nahi dugunean. Amaitzeko esango dugu, eztabaida edo foroan nolakoa nahi dugun aukeratzeaz gain, beste aukera batzuk ere baditugula. Ez ditugu dena komentatuko, baina adibidez, eranskinen inguruan eta hitz kontagailua ere badago. Eranskinaren gehienezko tamaina zenbateko izango den aukera dezakegu. Beste alde batetik zenbateko gehienezko eranskin kopurua zein izango den ere aukera dezakegu foroa eratzean. Eta bestetik hitz kontagailua erakustea edo ez aukera dezakegu. Beste alde batetik, harpidetza eta jarraipenaren inguruan esango dugu mota edo aukera ezberdinak daudela. Harpidetza aukeran utz dezakegu, hau da ikasleak aukeran du ia foro honetan harpidetza egin nahi duen ala ez, foro honetako mezuak jasotzeko ala ez, behartu harpidetzera hori komentatuko bagenu, guztiak egongo dira beti harpidetuta eta ezingo dute hori aldatu. Harpidetza automatikoa hautatzen baldin badugu, hasieran guztiak daude harpidetuta, baina gero aukeran izango dute, horrela jarraitzea ala ez, eta harpidetza ere desgaitu dezakegu. Beraz, lau harpidetza mota horiek ere kontuan izatea komeni da. Ikusten dugun bezala, beste aukera batzuk ere baditugu, baina oraingo zortxe utziko dugu, beste baterako utziko ditugu horiek. Hauxe izan da guztia, foro mota ezberdinei dagokienez, espero dezagun baliagarria izatea.